Kaixo lagunok, hemen gaude, beste erronka baterako prest. Dena Gran Canarian hasi zen. Bertan, tras Gran Canaria egin nuen. 80 kilometro, beroa, goratzez eta ez, sufrimendua. Gero, Belgika aldera joan ginen, La Magnetua, 64 kilometro eta hotza, eta garagardo oso onak, noski. Eta azkena, Hego Afrika izan zen, lehoiak, elefanteak, eta hurrengoa, Uruguai. Gure bidaiatzeko grina aseezina denez, hemen gaude berriro ere, beste abentura batean murgilduta. Oraingoan, itsaso zabala gurutzatu eta Uruguaira etorri gara. Uruguai edo Ekialdeko Uruguaiko Errepublika. Hego Ameriketako bigarren herrialderik txikiena dugu, eta hor daukagu, Argentina eta Brasil bezalako bi erraldoien artean eta Ozeano Atlantikoari begira. Herrialde txikia bai, baina badauka zer ikusi, eta asmorrekin etorri gara gu. Gure lehen geldigunea Montevideo izango da, Uruguaiko hiriburu. Bertan, gure begiak Salvo Jauregien ipini ditugu. 1928 urtean eraikia eta egun Montevideoko ikur historiko bilakatua. Bertan zegoen La Giralda gozotegia, non lehen aldiz munduko tango ospetsuena aurkeztu zuten. Nire lagun uruguaidarra aurkezten dizuet, Gerardo Mato Rodríguez. Bera izan zen historiako tango ezagunena idatzi zuen gizona, La Comparsita. Eta hau agian argentinarrei min emango die, baina sentitzen dut. Tangoa Uruguaien sortu zen. Si supiera que aún dentro de mi alma conservo aquel cariño que tuve para ti. Quién sabe si supieras que nunca te he olvidado, volviendo a tu pasado, te acordarás de mí. Atzeko ate honek banatzen du Montevideo berria eta Montevideo zaharra. Hemen hasten da lehengo hiriburua. Montevideoa sortu zen hemen, eta orain bisitatzera joango gara. Gune bizia dugu Montevideoko alde zaharra. Denda ugari, kaleko postuak, turistak pasiatzen, bizia eta diotenez, Hego Ameriketako bizimailarik onena duen hiriburua ere bada Montevideo. Hemen ere, Nelson Mandelak badauka bere tokia. Herri bat ezagutzeko gida bat izatea ondo dago. Eta gida honek abisatzen du uruguaidarrak edo bertakoak badaukatela ohitura bat, euskaldunek ere antzekoa daukagula. Toki berdinari 3 era ezberdinetan deitzea. Plaza honi deitzen diote Plaza Madrid, Plaza Madre, Plaza de la Constitución o Plaza Mayor. Hala, zein da? Nahi duzuena. Horren herrian bizi naiz ni. Bruno Mauricio Zabala, fundatzailea, Montevideoren fundatzailea Durangarra, eta ibilbide hau, inguratzen duen ibilbide hau, deitzen da Durango ibilbidea. Orduan etxean gaude. Hemen, Bruno, arte. Iritsi naiz azkenean Montevideon danu bizitatu behar duen tokioa da. Garai batean merkatua zen, produktu gordinak. Gaur egun
erabat eraldatu da, eta dagoena da, dena jatetxez bete da, eta produktuak eina daure. Nola? Txingarretan. Ozen? Argentina bezala, Uruguai ere ezaguna da mundu guztian kalitatezko behi haragiarengatik. Uruguaitarrek ere, argentinarrek bezala, berdin prestatzen dute, txingarretan erreta. Portuko merkatura sartu eta hori aurkituko duzue. Beikiak eta txerrikiak txingarretan erretzen. Eharra! Esto es medio y medio de roldós, es tradicional. El champagne es una mezcla de champagne y vino blanco, 50 y 50. Muy bueno. Típico de aquí de la plaza, ¿no? Claro, tiene más de 100 años. Muy bueno, es el original. Todo lo demás es sidra y espumante, esto es medio y medio. Esto es champagne y vino blanco, ¿viste cómo está? Muy bueno. Y bueno, te voy a dar otro. ¿Pero otro no es peligroso? No, a ver, medio y medio borracho va a salir. No, totalmente borracho. Medio borracho va a salir. Borracho no, totalmente borracho. Merkatu plazarako ohiko edaria, eta hau da erdi eta erdi deitzen da. Erdia txampaina dauka eta beste erdia ardo txuria. 100 urte baino gehiago daukan, historia daukan edaria, eta bueno, goxua freskoa, probatu. Portuko merkatuan gaude, eta berez, hau, merkatu bazan bere garaian, baina pixkanaka eraldatzen joan zen, eta orain jatean nahi baldin baduzue, hau dena jatetxez beteta dago. Eta bertako osagai nagusia zein da? Haragia. Zelan egin da? Txingarretan. Orain etorri gara, El Peregrino jatetxera, eta bertan daude Pablo eta Giset lanean. Ze berezitasun dago hemen? Bera dela emakume bakarrenetakoa parrillan lan iten duena. Normalean gizonen lan bada, eta hemen daukagu, emakume bat, guri egurra ematea. Behar da modua. Kilómetro 3 era bueno para correr, ¿no? ¿Y aquí El Peregrino desde cuándo estáis? El país fue cambiando un poco. Pablo kasaldu zigun, beraiek 13 urte daramatzatela El Peregrino jatetxearekin. Eta azken urteotan, nabaritu dutela aldakuntza bat egon dela hiriburuan, eta gero eta turismo gehiago dabilela kaletan barna. Noski, hori baliatu egin behar, eta hor daude jotazu lan eta lan. De hecho, Uruguay ha tenido, por primera vez el año pasado, ha batido un récord, ha tenido más turistas que población. Y es, para nosotros es algo muy nuevo eso, ¿no? Bueno, hau da, beira, zerbait berezia. Honek ditzen dira txintxulineak. Eta hauek dira behiaren esteak, egiten dituztela txingarretan, Ina dira da esan dit, Pablo, baita limoietan daurarekin da jarri, aurrena egozi pixkat, eta ero, txingarretan. Txoixoa, eta holkia, dana txingarretan ondo erreta, eta lasterketa daukan batentzat, hau jan beharrezkoa, honekin, bueno, 10.000 kilometro. 10.000 kilometro, ea tripa botatzen ez duen bukatzen. Eta hemen daukau parrilla da, plater nagusia. Aurreneko egin jardi betetan egoen ni, eta orain hau guztia atera digutenean, pare bat egonen marka ditugu jaten. Bidaia honetan ere badaukagu gure erronka zain. Oraingoan, Polonio lurmuturreko lasterketa egingo dut. Egin ditudan aurreko 2 lasterketekin zer ikusirik ez duena. Oraingoan, mendi malkartsuak, kostalde leun eta areatzuegatik aldatuko ditugu. Musika pixka bat digesti egiteko eta jarrai dezagun. Hola. Portuko merkatutik 5 minutu eskasera, Montevideora joaten den orok bizitatu beharreko toki bat dago, Inauteriaren museoa.
Beti entzun izan dugu Brasilgo inauteriak eta ezagunak direla eta Tolosakoak zeatik ez, baina Uruguayen ere tradizio handia daukate inauteriekin. Eta hemen daukagu gurekin, Matias, azalduko digula, bertako erritmoa zein dan, kandombea, eta pixka nola funtzionatzen duen. Matias? Bueno, buenas tardes. Kandombea, Afrikatik ekarritako esklaboek ekarritako erritmoa dela azaldu zigun Matiasek. Eta berau jotzeko 3 tambor mota erabiltzen direla. La cultura, el tamboril es el único instrumento autóctono de este país. Para hacer el ritmo del candombe necesitamos 3 tambores. Sí. El chico, que en sí es el más chiquito. Lehena txiko izenekoa. Hiruetatik txikiena, soinu altuak ematen dituena eta kandombearen barruan denborak markatzen dituena. Es como relojito. ¿Por qué? Porque siempre va haciendo el mismo golpe. Junto al piano, que es el más grave. Aldamenean pianoa. Be soinuak ematen dizkigu eta txikoarekin batera kandombearen oinarria sortzen dute. Y luego tenemos el repique. Tiene su Eta bukatzeko repikea. Hiruetatik irekiena eta bere erritmoa daukana, naiz eta aldatu alden. Pero puede variar, puede jugar. Cada tambor tiene que ver con tu personalidad. Entonces el chico es el que es más controlador, el piano el que planifica todo y el repique por lo general es el que tiene el más extrovertido de todo. Por acá, por acá. Eta orain erakutsiko dizuet zergatik ni ez nagoen nere herriko udal bandan. Pero derechito, como un reloj. Ahí hicimos un poquito. Vamos arriba. Un placer. Tipo jatorra Matias, eta benetako artista. Mundu guztiari bidali zigun gonbitea bertako inauteriak bisitatzeko. Baina hori bai, opor luze batzuk hartu beharko dituzu horretarako. 90 egun irauten bai dute bertan inauteriek. Hau da, hau. Casi 90 días, el carnaval más largo del mundo. Estáis invitados. Chiloé, Uruguay. Montevideoko Rambla deritzona, 22 kilometroko luzera duen badia bat dugu. Bertan egiten duen klima gozoari esker, ohikoa da jendea pasiatzen, kirola egiten, lagun artean berriketan, edo bertan aurki ditzazkegun hondartzetakoren batean botata lasai-lasai aurkitzea. Horietako batean ikusi nuen nik eguzkia sartzen. Egun guztia hara eta ona paseatzen ibili ondoren, hankak pixka bat luzatzeko beharra nuen, eta ezin paraje hobeagorik aurkitu. Hementxe da, Tona, Hugo Sokaren jatetxea. Hugo Soka hau da, orain bertan agian Uruguaiko sukaldari hobena eta oso mediatikoa eta telebistan bere saioa dauka. Eta gaurko egun zoragarria bukatzeko gomendatu didate bertan afaltzea gaur. Tonak esan nahi bako zer dan? Amona. Eta hemen dauka bere amonaren errezetak nahastuta, errezeta berritzaileekin. Ea zer dagoen. Tona jatetxea, bere amona Petronaren omenez horrela deitzen dena, Uruguai guztiko erreferente bada sabela ondo bete nahi badugu, eta hori, ateak zeharkatu eta segituan nabaritzen da. Este es un clásico de la cocina uruguaya, en este caso son buñuelos de espinaca
quedan bien crocantes y sequitos. Y adentro cuando uno los parte están exactamente más húmedos. Estas son unas croquetitas clásicas de carne, con la diferencia que estas croquetas, generalmente hay croquetas de carne picada, en este caso las hacemos con carne de ternera cortada a cuchillo. ¿Y cómo surgió todo esto de hacer las recetas de la abuela, de la cocina tradicional uruguaya, todo esto? Esto surgió después de escribir y sacar el libro Nuestras recetas de siempre. Hugo Soka sukaldariaren konpainia izan genuen afari guztian, eta bertan kontatu zizkigun proiektu berri honen nondik norakoa. Europan hainbat urte sukaldaritza ikasten pasa ondoren, 14 urtez Montevideon dagoen Sucresale jatetxe frantsesean aritu zen lanean. Eta bertan lanean zegoela, Uruguaiko sukaldaritzaren inguruko errezeta liburu bat idaztea autu zitzaion. Liburuak arrakasta ikusgarria lortu zuen, mundu mailako hainbat sari irabazteraino. Eta hori ikusi ondoren, Uruguaiko sukaldaritza egiten den lehen jatetxea irekitzea animatu zen. Naiz eta, bere lagun eta familiakoek erotzat hartu horrelako abentura batean murgiltzeagatik. Egun, Tona jatetxea Uruguaiko jatetxe honena izango da agian. Entonces, ¿qué mejor? Mi abuela se llama Petrone y decíamos Tona, ¿qué mejor que darle a la cocina uruguaya la identidad de la cocina, por medio de la cocina a las abuelas? Guk bikaina faldu genuen bertan, eta horregatik, Getariako txakolin botila bat eta ETB-ko amantal bat oparitu genizkion, ze gutxiago. Este vino solo se hace en el País Vasco, con una variedad de uva que solo tenemos allí, que es la Honda Rebeixur y la Valls, y se llama Chacolí. Chacolí. Sí, es un vino blanco que las viñas están cerca del mar, o tienen que tener, aunque no están cerca, tienen que ver el mar, aunque sea. Exacto. Y bueno, se toma fresco, y bueno, a ver, tú pruébalo, además, está hecho con cepas centenarias, pero no milenarias, ya podía ser. Y bueno, pruébalo y a ver qué te parece. Por supuesto que sí, claro que sí. Ah, y bueno, para el programa de cocina tuyo tenemos un... Sí, bueno, pero tenemos más regalos por también. Por favor, esto es espectacular, tienen que venir más seguido. Tienen que venir y un más delantal, seguido. por si todavía sigues cocinando. Pero por supuesto, siempre, claro que sí. Para que te lo pongas, muy la bien. siguiente vez en la tele, si quieres. Por supuesto, bueno. Mira, esta es de la televisión vasca, muy EITB, bien. es la televisión autónoma vasca, Euskal Irrati Telebista, y este es el logo de nuestra tele. Perfecto, muy bien. Aquí lo tienes. Muy bien, ya lo mostraremos. Muchas gracias. A ti. Gaur goizean goiz Fortaleza del Cerro igo gara. Hemendik Montevideoko ikuspegi ezin hobea daukagu. Eta hemen ikusten duzuen hau, itsaso ematen duela, ez da itsasoa, ibai bada, el Río de la Plata. Montevideoko lorategi botanikoa. Eguzkia gogor jotzen duenean, pasiatzeko eta lasai egoteko toki aparta. Bere zuhaitzen itzalean ohikoa da familia eta lagunak egun pasa ikustea. Eta nik ere ezin zelai gozo horietan etzateko tentazioari eutzi eta lasterketerakin amesten jarri naiz.
Ametsak alde batera utzi eta jarri dezagun turismo pixka bat egiten. Boliche Los Yuyos. Taberna hau, edo bolitxea, beraiek diote moduan, Montevideoko zaharrenetako bat da. 1906 urtean eraikia, Almacén de los 1000 Yuyos izenarekin, ezaguna da bere kaina eta grapa aukera zabalarengatik. Gaur bolitxe batera ekarri naute, bolitxea dira hemengo taberna tipikoa, non jendea edatera etortzen da, eta atera didate bertako edari tipikoa. Hau egiten dituzte belarrekin egindakoak, hemen Susa deitzen dizkietenak, eta dauzkatzu batzuk ronarekin egindakoak, oinarria rona daukatela, eta ero belar ezberdina botatzen dizkiete, hau da orejoiekin, gero hau bestea atera didatena putia, putia da koko txiki bat, eta hau da larrotxa ingurukoak ero bihar lasterketa handaukat, eta ero beste hau daukate rapa oinarri moduan, eta ero belarrez berdinak, intxaurrekin, kanela, kanetik. Orduan, bueno, esan diate hau eran eskero bihar lasterketa egan ingo duak. Patxarrarekin amaiketakoa egin eta barrenak ondo berotu ondoren, nekazaritza merkatura joan gara. MAM izenez ezaguna, Mercado Agrícola de Montevideo, 1906 urtean jarri zuten lehen harria, baina ez zuten bukatu 1912 urtera arte. Eta beste urte bat itxoin behar izan zuten martxan ikusi arte. Urte batzutan utzita eta erortzeko zorian egon zen, 2013 urtean berritu eta berriro martxan jarri arte. Egun, bertan dauden ia lokaletan, denetarik aurki genezake. Fruta dendak, arategiak, arrandegiak, jatetxeak, arropa dendak. Eta garagardotegia ere bai. Ai ama, aurrena patxarra eta orain garagardoa. Haze piura kirolari batentzat. Bertakoak eta itxura ederrekoak. Gutxienez probatu egin beharko ditugu, ezta? Esango dute bestela. Acá en estas 4 pintas tenemos de la más clara a la más oscura y acá tenés las especificaciones de los nombres y el grado de alcohol que tiene cada uno. 8,4. Mañana tengo que correr 60 kilómetros. Bueno, pues ¿por cuál empezamos? Sí, no está Exacto, nada más suave. exacto. Arriba. Bueno, hau Gran Canaria gatik. Hau Belgika gatik. Hau Hego Afrika gatik. Eta hau Uruguay gatik. Oraindik ez daukate martxan, baina museo txiki bat egin nahi dutela esan ziguten. Bertan, argazki zarren bidez, merkatuaren historia kontatuko da, eta museo horretako izar nagusia, merkatuaren azpian dagoen izotz makina erraldoia izango da. Montebide batzean utzi eta bagoaz gure lasterketa izango den tokira, Polonio itsas muturrera. Bidean, behiez beteriko zelaiak eta zelaia besterik ez dira ikusten. Zuek ideia bat egiteko, Uruguaik 3 milioi biztanle pasa ditu, eta 15 milioi abelburu. Polita, La Paloma hondartza. Montebide batzean utzi du, 2 ordu terdiko errepidea ere izan du gutxi gora bera. Cabo Polonio raurrean daukago, baina hori baina lehenago sorpresa txiki bat daukatela esan didate. Gaur, ganbak harrapatzera joan behar gara gauean.
Arrotxako Urmaelera etorri gara, eta bertan Ruben Veiga arrantzalea eta bere semea ditugu zain, gambak nola harrapatzen dituzten erakusteko. Vamos ahora camino por el arroyo de Balizas hacia con destino Laguna de Castillos en el departamento de Rocha. A pescar camarones. Rubenek eta beste hainbat arrantzaleek Balizas errekan jartzen dituzte butroiak. Butroi hauek enbutu itxura daukate. Sare zabal bat hasieran, pixkanaka estutzen doana, eta bukaeran gambak erakarriko dituen ardi bat. Gambak erori dira, eta honi, kangarju honi, ditzen diote hemen ziria. Eta kita sarre da, hola, hemen kamarei nahi dio heldu, kontu zeine, badu bata. Eta oso ohikoa da hemen jatea hau, baita. Ibaiaren ertz batean, egunez txoriak ikusteko erabiltzen den behatoki bat dago. Bertatik, Urmaelaren ikuspegi zoragarria daukagu, eta ezin hobeto ikusten dira arrantzaleek jarritako sareen argiak. Ikusgarria benetan. Gambak arrantzatu ondoren, Polonio lurmuturrera gauerdi aldera iritsi ginen. Zerbait afaldu eta alatara joan ginen ezer ikusi gabe eta hurrengo egunean zer aurkituko genuen jakin gabe. Argazki batzuk ikusiak nituen, baina errealitatea erabat gainditzen zuen nik buruan neukana. Lehen itxuran, herri hippie batean zaudela ematen du. Egurrez eginiko txabolak inongo ordenari jarraitu gabe, pareta koloretsuak marrazkiz beteak, hamakak, eta bertan bizi direnak ere badaukate nahiko hippie itxura. Urte barruan ez da jende gehiegi bertan bizi. Arrantzale batzuk, artisau pare bat eta itsasargiko langileak bakarrik. Baina hemengo udan, urtarriletik martxora, jendez gainezka egoten da. Egunon, bagaude, Cabo Polonion. Atzo gauean iritsi ginen eta, gau politia, idani sartuta eta etorri ginen ikusgarria benetan. Eta ordu batzu barru ja lasterketa hasten da, ordu batetan, ordu arraroa. Eta kita nola jungoan bero gehiagi esperutez egotea, ze ja are artean ibiltzea gogorra baldin bada, beruarekin. Ez da git. Eta hoxe hori maleta pixka prestatuko dut, utziko dut, eta gero bueltaska bat emango du. Hemen faro bat esan diat ikusgarria dela, eta ia zer dagoen hemendik. Hasi gara lasterketa giroa arnasten. Poliki-poliki, lasterketa luzeko korrikalariak gerturatzen ari dira zenbakia jasotzera. Aurpegi urduriak, azken uneko dudak, dena ondo begiratu, behin hemen zaudela ezin atzera egin. Nik horrelakoetan nahiago dut jendearen gandik urruntzea eta buruari gehiegi zer egitea. Beraz, itsasargira joan eta ea bertako itsasartzak ikusten ditudan. Eta hor daude! Polonian aurki dezakegu inguruko itsasartz erreserbarik garrantzitsuenetako bat. Begira nola behiratzen dautean iskilera horiek. 152 eta 2 ordu besterik ez dira falta lasterketa hasteko. Berotzen joateko, pixkanaka, txak!
126, 127, 128, 129, 130, Bai, 132 eskailera, baina itsasargi gainetik ikusten diren bistak merezi dute. Bi ordu barru justo, aterako gara hemendik, Cabo Polonio, eta hemendik itsasoari pega inda, joango gara barren aldera, Duna inguru batero pasatuko du. Gero pinu basoa landan itxura dauka honek, landasen itxura dauka. Basoan sartuko gara eta atzekalde hortatik, ara bestalderaino joango gara. Eta gero Duna inguru hortatik, hemen daude, uste dut, Uruguaiko Duna handienak, hortik berriro, buelta. 60 kilometro horotara, gero 40koa badago, beste bat 20koa. Eta urduriz, area artean ez du sekula korrika egin, eta, esperientzi berri bat, baina, zenbuz ateatzen da. Iritsi da ordua. Lasterketa minutu gutxi barru hasiko da, eta deno prest gaude. Antolakuntzaren azken azalpenak eta... Bagoaz! Eurre, Julian! Hasi eta segituan, 4 laguneko taldetxo batek aurrera egin du erritmo bizioa. Lasterketako aurreneko 14 kilometroak oso azkarrak dira. Itsasertzetik goaz olatuekin dantzan area gogorra zapalduz, eta horrek asko errazten du hemendik korri egitea. Behin itsasertza atzean uzten dugularik, Duna tarte bat zeharkatu eta hortik aurrera area bigun gainean korri egitea tokatzen zaigu. Horra hasi da nire gurutz bidea. Area eta beroa, koktel mortala benetan. 30. kilometroan, area bigunezko pinudia atzean utzi eta berriro ere hondartzan sartu gara. 3. noa, baina nabari dut gaurkoa ez dela nire eguna eta lasterketa erdia faltan sufritzen noa. Botaka gurea, hori izan da mendiko lasterketa luzeak egiten ditudanetik nire arazo nagusia. Bapatean, sabela itxi egiten zaizu, ez zaizu ezer sartzen eta botak hasten zara. Hortik aurrera, gorputzari buelta ematea zaila izaten da, baina alden bitartean, segi aurrera. Hogeita 13. kilometroa, Duna artean,
botak ebilenaz. Eta kokotera inona, behinungo sufritzeko gorik ez. Eta ondartza gorrotu duen batentzat ni bezala, da munduan dagoen gauzarik okerren ezin dakorrik egin, beroa, are pila bat, area toki guztietan, askatu eta benetan era bat, Basta gizarra egin, Hankak eta ondo, baina enabil disfrutatzen, egia esan lekua bai politia da, baina estomagoa itxi zait, eta nago bat ere disfrutatzen. Ikusiko. Alferrik da, burua ez doanean ez dago ezer egiterik. Ohituta gaude lasterketetan sufritzera, gure kirolaren parte da hori, baina era berean gozatu ere egiten dugu, eta ni ez nintzen bat ere gozatzen ari. Beraz, eta hau beti izaten da erabakirik zailena, 52. kilometroan lasterketa ustea erabaki nuen. Agur sufrimenduari. Atzo ezin izan zen, eta beti olako, beti lasterketa duzten duzunean sentsazio berdina dira, ez? Momentuan, egia esan, sufritzen ari nintzen, eta gehien baten nintzen gozatzen ari, eta ez gozatzeko, hobeto ustea, eta esate oso hori dela erabaki ona, eta hurrengo gunean, kontrakoa, hurrengo gunean triste, ze nik uste, bueno, bukatuko nukela, ez? Eta azkenean hortara etortzen gara lasterketeta, bukatzera, azkenean futbol partidua bezala da, 80 minutu dira, eta nahiz eta 6 dautze galtzen joan, 80 minutua pasi behar dira, eta hemen berdina da, bukatu egin behar da. Baina nik uste dut, ez dakit, horrela ja, zarenean disfrutatzen ari, eta gaizki pasatzen, egia esan oso gaizki pasatu nuen, nik pentsatu nahi dut, erabaki zuzen hartu nuela, eta bueno, lasterketa gehiago badaude, eta rekuperatu hemendik eta hurrengoa prestatzera, ez da besterik. Iritsi da Polonio lurmuturra agurtzeko unea, eta horretarako bi aukera besterik ez daude. Edo 7 kilometro oinez egin, edo area gainean ibiltziko prestaturi daude kamioietako bat hartu. Aukera erreza, ezta? Batzuk PortAventurara joten dira, eta gu hemen, Cabo Polonioko Dragonkana esku gabe. Dale para atrás que has dejado un bache sin pisar. Bukatu da gure Cabo Polonioko egonaldia eta egia esan, kamioi hauen gainean egiten den ibilbideagatik merezi izan du hona etortzea. Atzoko sufrimenduak eta honekin pixkat gozatu ditu. Eta orain, Punta del Este. Polonio lurmuturra eta Montevideo bitartean geratzen den kostaldeko herri bat dugu Punta del Este. Bertara bidean, kostako herri txiki eta politak ikus daitezke, denek beraien hondartza zoragarriekin. Eta badakit, lasterketan zehar 3 urtean beste hondartza bat ez nuela ukituko esan nuela. Baina, bainu bat hartzea beste gauza bada.
Uruguai bezalako kostaldeko herrialdea izetzu batean indar handi hartzen ari den kirol bat. Kitesurfa. Kaioak bezala hegan. Begira ze zubi berezi aurkitu genuen Punta del Estera iristen. Hemen daukazue, Punta del Este, munduko hainbat eta hainbat aberatzen oporlekua. Askok, Hego Ameriketako Miami bezala ezagutzen dute, eta opor garaian, 12.500 biztanleko herri hau, 450.000 izatera igarrotzen da. Niri, egia esan, horrelako herriek ez diate zer esaten. Eta aukeran, lehenago geldituko nintzake Punta del Este bidean zeharkatu ditugun edozein herri txikitan. Baina tira, badauka zerbait honek ere. Punta del Estek badauka Euskal Herrekin lotura bat, Gorriti uhartea. Eta horratzean Gorriti uhartea. Gogoratzen zarete nola Montevideon bizitatu genuen Inauterien museoa eta danborra nola jotzen ibili nintzen? Atzean zegoen kuadroa etxe honen jabearena zen, Carlos Páez Vilaró, artista handia duela gutxi hil zena, eta etxe hau bere bizi izan zen denbora guztian egiten joan zen, handitzen, eta gaur dena bilakatu da. Etxe ikusgarria, bere artez eta bere lanez betea, eta benetan merezi duena ikustea. Gaur egun museo eta hotel bilakatua, 36 urte behar izan zituen artistak bukateurik ikusteko. Ilunabar guztietan eguzkia sartzen ari delarik, bere poesia bat jartzen dute eguzkiari eskerrak emateko eta agurtzeko. Hola Sol, otra vez sin anunciarte llegas a visitarnos. Otra vez en tu larga caminata desde el comienzo de la vida. Con tu panza cargada de oro hirviendo para repartir lo generoso por villas y caseríos, capillas campesinas, valles, bosques. Niretzat, hau izan zen bidei guztiko momenturik bereziena. Hola Sol. Gomendagarria oso. Nadie ignora que perteneces a todos, pero que prefieres dar tu calor a los más necesitados. Los que precisan de tu luz para iluminar sus casitas de chapa, los que reciben de ti la energía para afrontar el trabajo, los que piden a Dios que nunca les faltes para enriquecer sus plantíos y lograr sus cosechas. Es que vos, Sol, sos el pan dorado de la mesa de los pobres. Desde mis terrazas te veo llegar cada tarde como un aro de fuego, que jamás se detiene, que viene rodando a través de los años, puntual, infaltable, animando mi filosofía, desde el día que soñé con levantar Casa Pueblo y puse entre las rocas mi ladrillo. Uruguaira iristen zaenean, hegazkinetik jaistean, jendea ikusten duzu, harritzen duena da, jendea beti joten da danak termo batekin, eta eskutan olako kalabaza txikitxo batekin moduan, eta horrekin geratzen zara, ez dena kaletik horrekin pasiatzen. Eta gero pixkanaka enteratzen zara hori matea dela, eta hemen daukagu gure gida, Mario Davila, eta bera pixkat azalduko dugu nola funtzionatzen duen matearen kontu honek. Y yo, la primera pregunta que te voy a hacer es, ¿el mate es uruguayo o argentino? No, el mate es uruguayo. El mate y el asado de lo... Sí, es lo... Ni naiz hartuko ea uruguaikoa edo argentinokoa den matea.
Baina egia da, hemen mundu guztia bere mate ontziarekin kaletik pasiatzen ikusten dela. Marioren esanetan, umetatik hasten dira Uruguain mate hartzen, eta eguneko edozein momentu ona da. Mate belarratera eta beti gainean daramaten urbero termoarekin mate mingotz bat prestatzeko. Algunos le colocan azúcar en el termo, o si no, edulcorante, algunos que toman, pero generalmente el uruguayo toma mate amargo. Bueno, eta nola da prozesua? Egiguzu, prestatu eguzu bat. ¿Esto cómo se llama? Esto es un mate. Ah, el mate es el recipiente. El mate es el recipiente. Ah, vale. Y esta es la hierba mate. Esta es la hierba mate. Más o menos se coloca así para... Prestaketak ez du inongo misteriorik. Mate ontzia mate belarrarekin bete, urrotz pixka bat gehitu belarra ez erretzeko. Generalmente el uruguayo toma muy caliente el agua. Yo no lo tomo tan caliente. Naiz eta berak onartu, uruguaidarrek oso bero hartzen dutela. Eta ondoren, urberoa gehituko diogu. Hortarako uruguaidarrak beti dauka termoa gainean. Hasta llegar ahí. Y se deja reposar un ratito. Orain pixka bat itxaron behar da, belarra pustu egiten da, eta listo dago. Lagun artean, kalean, familian, edo edozein tokitan hartzeko. El uruguayo generalmente te invita a tu casa. Venga por casa a tomar mate, nos vemos y tomamos unos mates, charlamos de fútbol, de cine, de cualquier cosa. Ahí se puede tomar ya. Eraten duzune heinean, betetzen juten zara. Allá se puede tomar. ¿Quieres probar? Lo puedes encontrar amargo a lo primero. Para que tú no que tomas. Claro. En Argentina, termo... Uruguaitarrek eguneko edozein une baliatzen dute mate bat hartzeko. Eta hori, Marioren esanetan, bakarrik Uruguain egiten den gauza bat omen da. Argentinarrek etxean hartzen omen dutelako bakarrik. Toman en sus casas, no toman afuera. El uruguayo se toma en cualquier lado, anda con el termo y el mate paseando. Orduan zerrak egin ikasi du, matea, tango eta dulce de lechea uruguayo. Montevideon bueltan berriz ere, toki bitxi bat aurkitu genuen. Hasieran, liburu denda normala besterik ez zuen ematen. Badakizue, milaka eta milaka liburu apaletan txukun jarriak, baina gore igo eta sorpresa! Goian, taberna bat zeukan, eta bertan aukeran zeneukan, zerbait hartzen zeuden bitartean, bertako edozein liburu hartu eta liburutegi batean izango bazina bezala irakurtzeko. Liburuak alde batera utzi eta Montevideoko jatetxe klasiko batetara gerturatu gara. Bertako jaki tipiko bat nola prestatzen den ikustera. Txibitoa, letxuga, tomatea, xerra, irugiarra eta gazta oinarri dituen ogitartekoa da. Baina beste 11 gauza ere sartu ahal zaizkio. Ogia opilerakoa izaten da beti eta lagungarri gisa txip patatak eramaten ditu. Erreza eta ikusgarria benetan. Bidaia munduko tango abesti ezagunenarekin hasi genuen.
Eta ezin Uruguaiti joan bertako altxor preziatu honen ikuskizun bat ikusi gabe. Hemen ere, ez naiz hartuko ea tangoa argentinarren edo uruguaidarren asmakizuna den. Hortan, erdi eta erdi daudela uste dut. Rio de la Plata eskualdean hasi ziren dantza sentsual hau dantzatzen. Beraz, bi herrieldeen erdian. Egun, indar betean dagoen dantza estilo batetik, bere garairik onenak pasata dauzkan musika tresna bat ezagutzera joan ginen Montevideoko alde zaharreko denda txiki batera. Bandoneoia, aleunanear jatorria duen airezko musika tresna bat dugu, eta dendaren jabearen esanetan, bera da hauek konpontzen dituen azken gizona Uruguai guztia. Bere esanetan, zoritxarrez, lehenago edo geroago galdu egingo den musika tresna. Eta geratzen den azken bandoneoi honen musika tristearekin, guk ere bukaera jarri behar gure bidai zoragarri honi. Eta hemen bukatu da gure ibilaldia. Gaur, Txiloe Uruguai bukatu zaigu. Tamalez gainera esan beharra du. Segur zoragarria pasatu ditugu hemen. Jende oso jatorra, lurralde politak, paisaia ikusgarriak, eta oso gastronomia gomendagarria. Lasterketaren arantza geratzen zaitor, baina bueltatuko nahi. Eta, xao!